Egunon Euskal Herria, zuzenen dago. Guazen... Guazen hau Twitterren jartzea. Eta... sorte pixkatekin. Jungo zeate sartzen. Lol... Euskaraz... Guazen batuen jartzera. Opa. Vale. Bueno, ba. Momentu bat, OBS hemen utziko dut. Guazen txata ere bertan jartzea. Etxe bertan heldu naiz. Eta zuzeneko egin nahi nun. Beraz. Vale, entzuten da. Kaixo ipatx. Badakit kontatu nahiz ja hor bertan zaudela, txatean. Vale, bajongo gara ja onera pasatzen. Jolaztuko ditut bi normal egiten da bezala. Haupa Ables Xbox. Se suponatzen da esan berdeala horrekin. Haupa dena den, Hombre, adibidez de ipatx, ipatx dala badakit, baina zure izena ez dakidan ez, igual komenigarria zait zure izena jakitea, Vale, odei ere sartu da. Arratzaldeon guztiei. Eta eskerrik asko bendi pasatzadatik. Vale, guazen top kendu digute, guazen myth. Azken milisegunduan, vale. Espero ez jutea lag, ze badakizue pasan zuzenekoan kalidadea pixkatu betu nun eta laga zebilen. Horre settings batzu ditut ikusteko, baina bueno, helduta berehala Helduta berehala zinezen ez streaming egiten, ez dut eukiden boreik hori ikutzeko. Bale, arratu ja, ontxe ikusten nahiz. Ai, bala, ostra. Bugauta dago pixkat. Guazen... Bale, mida hartu digu, eta tipoak instalokin du, beraz. Guazen, bihotzoneko jente izatera. Azken aldian Darius egin nabil jolasten. Eta ero... Worldak ikusiko dituzu, ezta? Ba, segurazki bai. Hoi da nire ideia. Noiz hasten dira? Momentu bat. Esan dute Twitterren. 3 egun bakarrik, bai. Bere hasten dira. Bale, erten ingera, azkenean abilago ibili beharko nahiz urrengoan top jartzeko edo azkenean aldian Dariusekin abil jolazten. Eta nahiz eta nuf txampe izan, bueno, ondo pasatzen dut. Eta hori da nik League of Legends jolazten dean erako, ez? Ondo pasatzeko eta besteik ez. Bale, ba. Ja, badakit txartu ikusten dela. Ahi ba, berriz irten gara. Bai, azte gure ontan da, patx. Eta odei betikoa, mendian puntan bizi naiz. Saila daukat streamingak kalidadea honean iteko. Eta, ba bueno, kontuen hartzen dut gero hau YouTubera igota galditzen dela. Norbait ikusi nahi badu, ba hortxe dauka. Beste gabe. Vale, eskerrik asko retweet emateatik, odei. Gero, zure urrengo zuzenekoan, zuzenekoa emango dio nik retweet. Niz eta nire erderazko tweet bakarra edo izan, emango dio, lasei. Digabe.
Vale, va. Patxi, biok egin beharko genuke, nire ustez, klaro, baina, nik ez daukate pirata bakarri daukat. Hor fallo indet. Baina egia da, nik beti galdetzen izu dela, haber, noiz eiko desun huevueko streamina, eta nire litzen izela hor pixkat. Baina, bueno, eske WoWanik, ez dakit, hor eskina baten daukat, desktopan eskina baten, eta, ez nahi zoin ikusten, hor ordua sartzeko goekin. Beraz, momentuz. Eta, bueno, baina, zu nola basabiltzan hor WoWakin dala eta ez dala eta Mumbleken zerbitzaiko hori parte hortan egoten. Ez dakit, inbarko zenuke ez, esaten dik. Gero, norbete bigarren partida jolastu nahi badu, esatea eta kitxo, invitatukoet. Eta jungo ere ikusten. Neiz eta badakidan streamila jende gutxi ikusten dula, eta igual jaipa ez tala inbestekoa. Vale, ba. Aldatukoet. Ba hori, gero hortatuko zaidan ja Sedariusekin jolastezu pixkat Nuf txampa balitz bezala jolasten zu. Hau da, gero bueltatzen zeanean Mildein asesinotako bat jolastera txarto pasakoet gogoratzen nola jolasten da bari mideko pertsonia batzuekin. Baina gaitartean ez da, pipa nago pasatzen. Vale, Trindamer baten aurka. Bai, Harman mid jungo da, full AD. Segurazki. Vale, ba, a ber, dana kargatuta gauden. Nunu falta da. Entzuten da ez, telefonoa fondoan. Zorionez ez nago bakarrik etxean. Beraz norbaitek hartuko. Vale, bagoazen topea. Welcome to Summoner's Rift. Eta boom. Entzute zait, mikrofonotik. Zein edaki. Zuzeneko areiteko... Bueno, badakizute. Ba, ez, nire sorterako ez dago hemen aita ez makilekadak jotzen. Mikafika. Eta mikrofonoa, ba, ez dakit, gaizki sentitu da momentu bat eta joan inberri izan du. Baina ez da badukau bueltan gurekin. Beraz, vale. Prest. Lag ikusten da. Bai. Ba putada bat da. Zerengoan inun
Norbeita feka daukate, ala? Zerengoan inun zuzeneko bat. Zeraik gabe. Lagik gabe eta hola. Momentu bat. Vale. Horrela. Zoi txarrez baita ere dana gaude etxean. Eta horrek wifi konsumoako bodoka bere zeraitia. Lagak. Vale. Ez. Baina Thresh midoa bai. Eta Jarvan support, hori ez una espero. Ahí va la hostia. No era posible. Zein bitrate daukadan neko basua. Neko basua. Baina, claro, OBS-a eskaltu nunean, edo nuenetik, ez ditute settingak aldatu. Orduan hori ere ikusteko daukat. Hau hilda, Hilda nago ni. Inoiz este kontrolatzen. Esango pasibak iteun mina. Gutxitan esatetet, vale, hoi hilda dao. Bat lau, ostras. Ja fedeatzen, o... Junglerrak bat. Nunuke bat. Dana bat, jo, Vale, ba. Sufritzea ardun. Nola iragazi zezake en Thresh batek midean ez deto ondo ulertzen. Zer dara matiponek? Zer pixka traedatzea. Ez detakauko, bai. Batzutan lotxa ematen hit Odei bezalako pertsona batek streama ikustea. Betan. Ze... Ez nerik erosi duan. Ez eta rapatzen. Ez dute txistea aurkitzen, igual mentalidadean arazo da. Eta ez daukadan ese koefiziente hain altua. Olako bertatzen dira. Bario, debezelako jenteak ikusten duela nire streaminga. Eta hori, neko proago da dela. Zentzu hortan. Zentzu danetan zurazki. Baina, zentzu hortan baita ere. Eta jodiutan abil olako jende hemen geldiarazteko. Vale, ultia daukagu eta berak ez. Berriz. Jodiutan ari. Zeire goko da, fijo. Oindik ez. Oina bai. Tindaberna puta bada, ze ultia egiten badu. Ni justo ultia botatzen ganean jodiuta daukagu.
Promo da, vale. Ados. Esplikatuko jazu. Patxi, esplikatuko jazu txatetik, pribatutik esan ez. Espero dut. Vale, dragoia Nunu bakarrekin du. Orduan, buf. Bueno, rekuperatu indagu pixkat. Zanet bat laut jutetik. Vale, Thresh betiko bezala. Utxenez Amumu kanpeatzen da midian. Orduan, ondo. Vale. Gore independentzia. Ados. Ikusi zen duten atzo, seguro ikusi zen dutela. Bueno, ikusi. Kontuatu zaete boskak eta azte didan, ez? Kataluniak ez dula lortu gutxi, bueno, eskainutan bai, baina printzipioz jendearen bototan ez du lortu independentzia osorik. Eta izan bat izan den, azkenean baina oso neko justu zen jo. Vale, ultia gaztarazi diogu. Eta anezen bat jarritza 5 seconds. Orduan, printzipioz, jotzen badiogu. Hau da, kargak usten badiogu usten badiogu kargak ultia jarrita gero, printzipioz, karga oiek prok ingro leu. Ostras, zezaila den euskera, benetan zerbait esaten saiatzen zarenean, ez? Bari, ingo zula mina justo ultia amaitzen zaionean, orduan, akatengo nuke. Nez eta zaila izan, saiatu gaitezke. Vale, momentu bat izango da. Etxe bueltatuko ete bordi gabe jartzen. Ez nahi zen hau. Baina, bueno. A ver, bai ba. Momentu bat. Eta, vale. Etxe jazta, txata jarrita ugat. Hoi da, Ciudadans bigarrenak. Ondo eguneratu daukago beno dei txatean, así que... Buah, esko segueto. Hilda segok. Baina, bueno, bada espada. Taka, hola, Sagasti! Ona! Vale, ba. One miss one egin aldiogu. Ez gaude guztiz apurtuak Trindamer bat horrela katzeko. Gauza nire ultiak CD gutxeago dukola. Cooldown. Orduan. Hobe. Vale. Ba, espada torrea botako dugu. Segure tima atzetik dabil. Bueno, pasibak ingo du lana hor. Vale. Se ultia zaukan hor. Ez tegu berezi hor jotzen editzeak.
Se txartu indun. Se txartu indun hor. Hala ere, akatu inau, flashetan agastatu, vale. A2. Ez daukate AP askorik. Txatan komodina erabilikoet, botak ze sartuko dituzke. Ze Merkurinak ondo tortzen jaten hasidatik. Ze mobilidade 0 daukat. Baina, klaro, jakinda ez daukatela aperik. Nunu izan ezik. Zuen eskutziko dut. A ber, ea zesaten zuten. Baina merkagoa dia, guazen hauekin. Uste dut baietz. Hanka sartzen baiet ondo sartuko dut ezta. Horrela. Vale, ba. Orken Hollow pasatu da nau, ze... Gore independentzia, bueno, vale, zentzua dauka, esan Euskalduna gara, vale. Ulertze dut. Baina eren zugearena, komentarioi di. Hori ez dut ulertzen da indikan. Vale. YouTubeko txate ikasu iten nahi naiz, eta jokukai eserrez. Vale, esateu Threshek. Amumu gehiagotan. Vale. Esatezun amumu gehiagotan hiltzeko, etortzeko, ze doble kill gehiago bar ditula. Bueno, heltze gehiagut, ya está, ez dago arazoik. Eskerrak Threshek esan digun, ze behar zun. Ze bestelas nun asmatuko. Vale, topa defenditu ezaket teleport batekin. Orduan guazen botera, a ber, bueno, bai. Guardauta da hola ematen du. Una ematen du, dago. Segi defenditzea. Epa. Ez nahi zendik. Ez nahi zenduko. Venga ya, benetan. Torria jonea. Ezin ez sinistu. Ezin da sinistu. Hau da... Zenbat urte ditudan. Vale. Oine... Galdeakin hasita, vale. Orduan, bakin ondi zoazten. Orduan, ze ordenailu daukazu, vale. Ordenailu hau da... Bigarren eskuko bat. Bigarren eskuko bat, nahiko sarra, 2006koa edo. Lagun bat erosin niona, bueno, bai, lagun bat erosin niona. Berak hobeago bat lortzeko ez, eta bere momentuan niri hau kriston pepinoa iruditzen zitzaidan ez, ba, bueno. Horren nahi hori daukat. Sartze nun honek, Nongoa zera, vale. Kontatu dut ja mendi baten puntan nahola. Horren estiminak iteko txarto. Igeldo da mendian izena. Zuo dei Bilboko azera, orduan. Ez dakit jakingo desun. Igeldo non dagoen. Dago... Ez tetin gealik hor. Orduan, dago Donostin albuan.
justo peine los vientos seguro badakizun dagoen, dago hor Donostiko parte hortan albon dagoen mendi baten igeldoko interesgarria. Zenbat urte dituzun? Momentuz esangoet gaztean izela. Esangoet neizko gaztean izela eta baita esango dut oraindik kamera biltzera ez naizela ausartzen. Orduan, horrutziko dut. Eta ero atzo mutil bat aurkitu zendun euskaraz streamingak Twitchen egiten dituna eta berdin egin beharko zenuke. Vale. Kontatu jate printzipioz hau kalidade txarrean daola. Kontatu jate, ez dakit zeinek esan dian eskrina, baina bueno. Eta hori, ez dakit ze printzipioz Twitchen zuzenekoak ita hobeto da, ez? Gutxiago beharko nuke sistema aldean. Orduan bale, ados. Ostras, nola jotzen nun horrek. Vale, ba vale, esan segun zu baino gazteago naizela. Orduan, galdetu zute ipatxei zenbat urte ditun eta utxe horrela hartuko zute nire urtea baita. Vale, ba hori, odei, streamingan linka pasatzen badezu hemen zuzenekotik niati primera eta ipatxe eskatzen nahi da, orduan. Gaina ez badakigu zein dan eta ez badago gamer hauntzian komunitate barruan merezi barko ligu guztiei, ez? Gamer hauntzia ba hori, elkartzea edo horako zerbait. Ze Twitchen jende gutxi daukagu. Bakarrik Twitchen jende egiten, osea, streamiak egiten dituna. Vale, ezin da pasau hemendik. Nik zerbait egin dezaket edo ez. Ez? Ez da nire kontua hori. Linka puntuak enduta eta espazio jarriz. Interesgarria. Guazen, ni printzipioz objeto egiten dut. Zeratikan handia egiten zehalako, bi beldur gehiago ematen dezulako. Psikologia da, League of Legends psikologia puro da, orduan hartzezu hau gai tenazidadea ematen izun Ironsko elixirra, eta jazta. Gutxienez esan nola ditzen dan, edo, ez? Eta horrela ikusi dezakegu.
hori? Latan ez diote man. Ai. Batzutan ez te komentatzen oso kontzentrautan abilerako. Esanet Hora sagaztikin hitzaiten badezute, jakin badezute. Nolakoa dan, olako aizkora bat eskuntarten eukitzea. Vale, ba. Desiatzen nabil junglako teamfight bateako. Esken uno ez dakitzatik bufeatu indute edo, ez. Ez ni dakidala. Zet, Yasuoren releasearekin eta horren ondoren pertsonaia guztiak no kapiten dute. Putada. Soraka, otro que tal baila. Vale, va. Ea, obe Twitterren publiko bezala botatzen badezu. Ikusi ezu, zenbat zanatu nahi zen hor, ostras. Bueno, ikusi asko ez da ikusten. Zeinekin du barre, ba. Ke bengo du barre. Gutxi gara euskaz hitz egiten duna eta saiatzen nahi danei barre. Ke ba? Ba, tipo mira. Niretzat, eskerrik asko. Shutdown? Amar bi, jo edu. Bala, ian trampak egiten ari gizela, Darius jolazten, baina trampak egiten ez ditunak, hain txarto juteare. Esan nahi dut. Esto inork tipo hori harrapauko. Lasai odei, ipatx benetan esatei tipo nada, Ez dauka intentzio txarrik, ez da bere bizitza osoan intentzio txarrik euki duen edo elbiren bat akatzeko intentzio euki duen baita ere. Nola, ea fastidia daudean. Ba, bueno, amumu heltzen helduko balitz, orduan bai kurekin, baina, bueno. Ez naiz fijatzen jendean izenetan, baina, bale. Eskerrik asko ipatx, esateatik. Oin jakingo dut oberatzerakoan nire taldeko zeinekin ez nahi zen hori oberatu behar. Bukak eixo bertu. Ez dago guztetzeriko la...
momentu bat. Amumuna, vale. Bueno, Amumun CCA badakizute nahikoa eta gehiagi. Ala alde hemendik. Vale, guazen puxatzea. Bueno, teamfight irazin dugu. Gutxienez. Para. Eia. Badaude bai, izen originalak lordean. Ez dakit emango digun. Ez que kanpo ando de ella. A ver, bluea dagoen. Premio... Ez dago, vale. Ez dago premioik. Pinkoa dago men. Vale, guazen basera. Ez dago dalako manaik. Ja. Eta... Eta baroi egiten ari dira, así que herri. Joiuta daukago partida honetan. Ez da beak sinetzi. Osea... Interesgarria benetan. Badaukate proiektu bat hortik. Bueno, momentu bat. Ipatxek galdetzen du. Zuzenekoaz aparte, ez duzu pentsatzen loleko bideoak iterik. Vale. Badaukat hortik proiektu bat. Dala nola igo nintzen. Bueno, nola igo nintzen urre izatera. Nola heldu nintzen urre izatera. Eta bitut partia batzuk, ez? Hartuak, ja, ez dakit momentu ikonea dan gauza komentatzeko, baina bale, seiatuko naiz. Ni bakarri nago bosten kontra, eta ala ere... Eta, orduan, gauza esan, klipik onenak hartzea, pixkatu morekin komentatzea, eta igotzea, ez gabe, ez? Eta orduan, printzipioz eukiko zenuketen nire feilik onenak edo. Eta hori da nire, bueno, badoka proiektu hori buruan, bueno, eukinun, baitutu haindik, gertatzen da, pasatu izitzaian. Ointxe bertan, ez da horrela gogo asko daukadala. Justo bideo egiteko. Dahi bezatzo hartu nun, inun Star Citizen kaleko bideoa tiroi baten, eta igo nun, adibidez, ez? Benadak ematen janean, ba hori, azten izegitatzen, eta punto. Eta bideo hori, ba hori, pendiente daukat. Eta noski badakit ikusiko zenukela, ipatxe. Segara zuetani, elkarrain bideoak ikusi gabe. Esan. Arazoa da partida na oin, oin partidako arazoa komentatuko ditut. Arazoa da ni bakarrik sartu naizela, eske ez banaiz sartzen, daukadan eizkora oso txikia da. Orduan, ez egingo naiz heldu. Gertatzen da hor sartu beharko litzatekela mumuniekin edo lako zerbait. Bai.
baine hor bakarrik egonda. Eta nola zeizu okurritzen, bueno, ja ez dago bakarrik. Vale, guarda jarri dut hemen, eta ez daukat guarda kentzeko... Zer... Dragoieiten egiko dira? Hilda dago. Vale, dragoia indute, baina momentu honetan agian nahiago dugu. Kua bota behar nun lehenago. Eta demora ematen zian. Baina, bueno, online izango ikusia zuten unuko orseitu, ez du eserrezi. Baina hori online izango litzateke ukitza partia grabatua eta hartzen dituzu momentuko onenak edo txarrenak edo. Eta... Ba, hoi segundutan irtetzen naiz. Ozen pixkat partia honeri hope pixkat ematea, hashtag believe. Ez dago. Ez dago, ez hope, ez believe, ez eserriz. Pena bat, bueno. Ba... Printzipioz ideia dugu jarraitzeko. Zemat dago. Ba, gutxi, bueno, 30 minutu. Ez da hor la... Tiro baten ikustekoa. Baina, bale. Momentu bat, beltzan ikusiko zute, bale. Bale, ba, bi aukera ditugu. Edo segi patx segurazki ez da jolastuko, ez? Aldera da. Orduan, bi aukera daude. Bata, odeikin jolastea. Erreza, simplea, askarra. Bigarrena, nizuek inbitatzen jutea. Ze, uste, ez banago oker, norbait sartu da streamina ikustera. Baina, bueno, printzipioz jungo ea odein partidara. Eta gero ja, normala da ez. Bai, orduan, eman diesa jokezu. Beldurrik gabe. Eta... Vale. Ez dago preseik ipatx. Ni ez zuzenekoetan sartzeko, jajaja. Bueno, ba... Zure gauza dituzu laiteko, ba, vale. Ados. Eskusa aceptada, esan dena. Sebazki ez dizu denborik ematen. Eta live estiloan igotzaena... Ez da ez zeidela asko gustatzen. Aibe, zuzenekoena soltatu barra dukat. Nire ustez. Orduan, da zuzeneko hau 3. izango izateke, lo lehena. Orduan, gauza da, soltatzen jutea eta, bueno, momentu jakin baten, ba, jakingo nuke benetan, bari, streamina komentatzen. Zen, printzipioz, beti egoten dira momentu horiek, mizkendu digute momentu horiek eser esan gabe gelditzen esena. Eskerrik asko gaur txatean agoteagatik, benetan zue bezalako jendea pasatzen bada merezi du streamina egiteak. Eta bi, konexioan arazoa daukagu. Streamina egiteko badeke ez dela beste munduko eser. Eta bari, realitatea ez dauka kalidade askoan egotzeko aukerarik. Eta bestea da bideoekin gertatzen zerena. Dala ez dakit luzena 31 minutukoa izan daitekeela. Ustez baietz. Ez
dut oin begiratuko. Zimaz, eda bideo bat, 31 minutukoa, igo nula, proba bezala, live streaming horiek egiteko proba bezala, eta bueno, neko tardatu zian, ez dakiz zer, orduan bi arazo daude parte hortatik. Gero egia da, eta pentsatzen ari naiz, streaminga pribatuan itea, odei, mesedez, jungla jun zaitezke. Ez da helduko. Bale, ba. Tuko jungler bat orduan. Txo bat. Txo bat bera hartzea. Ez egit asko gustatzen, baina baduka bere jungler ni dago zen. Vale, ez da zer pasatzen. Jode, esango dut. Eta, orduan, gauza itzateke, bueno, pentsatzen ari nezena da, streaminga pribatuan itea, eta errenderizatzen da momentuan, hau da, kalidade honean dago momentuan. Ez da zer partaz, ke baka. Ez que pentsatu dut nola zuzean jungler platinoa, esan dut, igual honek jungler nahiko dugun, baina bueno. Hoi da komentatzen nintzen, ditu dela setting horiek aldatzeko. Ostras, burua juten zait pila. Vale. Pentsatzen ibili naiz, berriz hasiko naiz eta badakidan daramagun 20 edo 40 minututatik 40 minutuen erdia gauza berdina esate pasa, baina bueno. Gauza da, zuzenekoa pribatuan itea, eta orduan renderizatzen da momentuan, publikatzen duzu bideo normal bat bezala, eta badauka bere puntu hori esatezuna, bueno, justo amaitzen duzu zuzeneko hori, bueno, zuzeneko ditu dezagun bideoa, segia esan zuzena, ez dezu publikatzen, ez dezu erabiltzen. Orduan, bideo amaitzen duzu momentuan, jazta, YouTubeen dago. Ez daukazu, bueno, itxoin beharra daukazu besteik gabe, baina renderizatzen da momentuan badaukazu HD-an eta YouTubeen. Eta bakarrik okupatu izu, batez klaseak eta urteko momentu hauetan, hori, igual merezi du zuzeneko bat pribatuan itea, eta ero ja, publikatzea kalidade honean da honean, bideo bezala, eta horratzen duzu, igotzearen, zera, esango dut, denbora. Orduan, zuk bideoa egiteko behar dezun denbora bakarra izango da, zera, bideoa egitea. Dale ideia, ez dakit Minecraft igotzeko hori ingo dudan pentsatzen nizuen dik. Zer hau inori ez esan, baina 5. partea grabatuta daukat jada. Gertatzen dena da, ez daukadala igotzeko, bari, ez aidala justo igotzeko momentua heltzen. Orduan, ez lokai. Hori bai, igotzen duan momentuan, publikatzera, no? Fijo. Ez dakit zasuradiak igodun bere Minecrafteko momentu bat. Espero ezetz. Bueno, espero et. Bera, igotzen jute bada, asko zego beto. Horrela ikusingo dugu, ez? Baina, bueno. Eta gero Twitchera pasatzeko ideia ere nahiko ona da. Eta seguruenik merezi du. Vale, odei badakit entzuten nahi dana, orduan.
Gustatuko litzaiake azpimarratzea kakaren putza kua igo dealako. Baina hortaz aparte gustatuko litzaiake komentatzea agian ni kontu honekin urrea naizela, da gold, baina jungler arloan bronzan azpitik zabe bat dago, ez? Wooth edo, ez dakit, Wooth 5 naizela, baina momentu itxarrenean. Orduan, a ver, nola demonte egiten da nik junglan hiltzeko. Eba, tipori. Arrapausak. Ez dakit merezigun hemen gelditzak, baina bueno. Ez dakit segabiltzan. Ez dakit segabiltzan hemen tontuna egiten, Eskerrik asko puladatik. Oh. Galdea da, blua egin nezake edo akatu ingo nau. Apostuak. Bai, ematen du ripe ingo deala. Momentuz. Edo ez bainatek buelta emate dio bluari. Jo, zeu play indio dan justo. Ez dakit kontuatu, zerate baino kriston u play indio tor bluari, jo. Vale, guazen hau itera. Rip nago? Ez. Eta bain, jungler normal bat egingo lukela da kanpamento guztiak garbitu. Vale, Twitterren errazago, Twitterren. Twitchen errazago da, ala ere orain errazagoa dago dena. Vale. Ala ere arazoa da, banatu egin duzula jendea Twitch eta YouTubeen artean, eta hori arazoa da. Vale, argumentu nahiko ona. Eta Twitchen bideoak igotzeko kera badago, bai, badakit. Ikusi ditut Twitchera edukia igotzen duen jendea. Baitula bere momentu ikonenak eta hor jarrita. Jo, kangrejo aitea gozada bat da, Eta topea jun beharko nuke. Ozen esperientzia pixkat hemen napurtzea. Eta bitartean zengo dute aldaketa? Bai. Vale. Ba, proba ingo dut libre daukadan egunen baten edo proba ingo dut Twitchen a ver nola
Aber nola da bilen. Eta ea, ze logoak eta inberko ditut. Bai, ez? Twitchen inberra lan inberra dago, zer. Vale, guazen hau ekitea. Arri ekitea. Ona. Iaia bigarrena. Vale, timer ratoriana ideik ere ez. Eta gankeo gana. Esanet, nola gankea daiteke? Nola gankeatzea jo kontan? Beia jakin nahiko nukena. Vale, estu desgraciada. Sí dauka. Gila no. Sei dauka. Vale, guazen ape pixkatitera. Tak. Perfect. Eta guazen blua jasotzea. Ba ondo, egiten badute. Eta pixkat kopi izan daiteken. Baina, egiten badute zuzena bideoak igotz esanet YouTube eta lehen gutxienez Twitch sanaen arteko zerbait. Ondo. Zaskenean, segurazki esanet YouTube kateazun Twitch antzeko hori nola esan niri gutxienez ez dit konfiantzazkoik ematen. Eta ez da alako Googleen konfiatzen. Epa, no? Eta besti gabe, ez zait asko gustatu. Orduan, bueno. Azkenean, segurazki, danak amaitu duko dugu Twitcha pasatzen. Ipatxe badaki, ni badakit, odeik ez du jakin behar, ze ja pasatu da. Edo bertatik egon da betidanik. Orduan, bueno. Vale, ez dakin zerrekin akatu duen, baina vale. Bueno, ba, gero arte. The Jux hiltza noa. Grazioso egitenena. Ez da nirea. Hori da, YouTube Gaming. Nice. Eta ez dit lapurtu reda, así que perfecto. A ber, sei igotzen garen behingoagatik. Se kagadin da, no? Joe. Zea jende guztia saspida, sortzi. Bueno, a ver. Bero, azkenan nire ustez dana jongoa pasatzen Twitchea eta punto. Nire ustez, Se, beretan, arrara egiten zait YouTube Gamingen daukan interface hori. Ze robotek egin izan du.
En la bush. Robotek egin izan ditu hor zuzenekoak. Eta, zimaz, ez hitza gustatu. Usta gizeatik, baina esan zidan, barneko zerbaitek esan zidan, ez. Ez. Eta punto, horra mentz da. Vale, a ver. Ja topik gabe geltzein izela, ze komentau nezaken. Aldera hon. Geza. Ah, la verdad. Ah! Txakurran putza. Kontuz, Kuoi faiatu dut. Zene ustez argi segon. Bi berriz hartuko za barrura, ez? Baina, bueno. Noto ez ez. Vale, hau da guk lehenengo inai deun objetua. Nik txogat gehiendan jolastu dut kalean. Kaleetan, hobeto esan da, semidean jolastu du baita, Eta gustatzen zitzaidan da, hori full apeitea, hartzeako batekin, pum! Eta pertsoia bat esplota. Asko ze errazagoa dela, bueno, errazagoa ez, baina asko ze utilidade gehiago daukala bik. Bai. Drabilen dute. Ez, vale. Bai, badauka. Nazen gehiago. Jo, botean estonpeatzea izate, Pinba dago, €80, bueno, 80 jokuko 80 txamponetako donazio indiate. Guazen. Honen bila. Garen. Tipo jo nindala. Esa botatzea. Joduta zabiltza ez, Twister Fate, edo, ez, vale. A ver, bere bila jun geitezken. Guarda dauka, bai. Ez dauka guarda, ez. Vale, A2. Ni jango nuen, baina, bueno. Pasen midea, pixka defenditzea, beste gabe. Ba, edo ez. Ez, hobeto ez. Ostras, etxartu botaten. A ver... Vale, va. Batzutan kontuatzen naiz, agian txata urbilago beharko nukeela. Osea, beste pantaiatik, bai ba. Lua laportu indit.
Bai, eta ondo lapurtu gainera, eskerrik asko. Azken finean jungler haue beti usten dute. An enemy has been slain. Quietor. Vale, ba. Eiguzu karrituxe Nautilus. Zait Kilak ematen baituzu. Repat dago hemen ez dit demorik emango. Se tontu bezala beste ez maitetuet. Bueno, zeinek daki. Ai, la jutxo. Ondo hasi da, Venga ya, benetan. Vale, ni banoa se karga goxo-goxoa ditut. Eta ez ditu galdu nahi. Vale, ba, ipatx eskerrik asko dutatik. Benetan. A ber, zue klase horiek berezi duten. Arte. Vale, eri bitartean momentu bat. Ni bitartean bota hauek erosiko ditut. Bota hauek edo besteak. Ozen pixkat prudente izatea. Eta ero Odei, zuke zuzeneko egitea zoaz ez? Ahí ba. Markatu. Okerrez banau zuzeneko egitea doa odei. Orduan. Vale. Jo, ese ondo nola esan. Ze ondo jartzen egun Ze ondo jartzen ditugun euskal youtuberrak bata bestean katea youtuber batea. Beti hau de ez baino zurea hobeagoa da. Ez baino zurea hobeagoa. Eta horrela. Zei. A summoner has disconnected. Desconectado. Vale. Txakurran putza. Fedatzen da ni bakarrik naiz ez. A ver, momentu bat. Ikusingo eta. Vale. Bueno. Odei. Ni zu baino gutxiagotan akau naute. Ez dakit hori nola defendituko desun. Vale. Hau hartzen, noa? Oin karga erdiekin pixkat, pute hauta. Baina guan. Uita hori nola katu desu?
Bai. Solo que guazen blue aitera, por fin. Ez eta Twister Fate batu. Vale, solan da indute. Vale, ba. Bigarren partia amaitu inda. Eta ni zuzenekoa hemendik ustea noa. Ordu bateko zuzenekoa da. Ordun zuzenean denbora egin dugu. Eta bueno, ikusiko dugu urrengo zuzenekoak nolakoak izango dien eta eskerrik asko txaten egoteagatik egon zaretenak. Baita ere Twitterren retweet eman diezun denei. Eta hemen egoteagatik baita, Bueno, hemen utziko zuzenekoa. Urren arte.